neskato bat, 19 urtegaz, antzerki gintzara dedikatu gure dagoena, pues, nire gurasoei hori gogorren jakoein, eta bentzetope bai herrin bolo-bolo bilizala be bai, ez? Orduan, ja hortik hasite, ja gogorra izin zen, ze ziur nago mutilbe izin banintze, ba, beste modu betere igual ikusiko zala, ez? Zorionez, nik amangandik jaso nuen, eta amonaren gandik, ba, aurrera egitearen bueno, ba, indar hori. Zorionez, aldamenean, eukiditut lagunak momentu askotan gure egoeraren aurrean refleksio bat egin eta aurrera bultzatu nautenak. Elenak esan zidan gauza bat betik elditu zaidana. Mutila bazina zure burua zalantzan jarriko zenuke? Ez, ez da? Ez. Ba, orduan, aurrera. Eta gero telebizan hasi nintzanean Goenkalen nire lehenengoko hiru hilabeteak gogorrak gogoratuten dodaz. Oraindik gogoratuten dut nire lehenengoko hiru hilabeteak han platora joaten nintzanean edo aktoreak zuzenduten hasi askok zalantzan jarri hauen nire balioa. Orain momentu honetan ikaragarri lagun, osea esan nahi do, lagun ona beti izan da, baina errespetu handi ez ordostein aktoreak, ez? Baina momentu horretan nor da neskatotxu hau? Zeiten dau ni zuzenduten, ez? Izen handiko aktoreak ja. Eta bueno, hori ere bai, gogorra. Eta egia da ba, gauza askotan enfrentatu beharrean edo konbentzitu edo pedagogia egin beharrean, nik pedagogia eta nire inguruko emakumeak, Elena, Kontxu, gure inguruan egon diren emakumeak egin dugun pedagogia eginaz izan da, ez genuen beste remediorik. Osa, eginaz aurrera egin, ez? Eta eginaz eraiki eta eginaz presentzia eduki eta aldarrikatu eta gure lekua egin. Gizonezkoa estenatokian itentzegu eozin txantxari parra iten diogu, ez? Txantxak adibidez, ez? Oitziteko modua aurkezpenak edo hitz batzuk edo eta emakumea beti gaude epaitzeko pronto. Ez da, inundik inora erreixa esan. Eta txorakeria asko aguantatu behar izan ditugu, itxusikeria asko. Eta bai, zentxasinoa izin de beti demostretan egon behar izan dodala, ez? Nire balioa eta horrek zertakar ba norberari asko exigitzea. Bai, eta saiatutea zure lana ederra zaparte perfekziora jotzea, etengabe. Gero ere hori da oso kuriosoa, batzutan ze aurpegi de pues gusto. Ba gustatu zai. Eta, ja, hor atzeka, ke ondo, porque gustatu zaizu, baina atzekaldean dagoela de ez nun inolaz ere espero. Porque esaten zu, hombre, 20 urte lania, hombre, pues zerbaitegatik iraun du. Baino ausukin duzu. Ezin da izin. Osea, zuri hau, zuk hau ez dakizu egiten. Oso ona bada eske ez du emakumea ematen. Ze, claro. Porque emakumeak ez du mezuak dira, jaso ditugunak. Honi goratzen dut, hasi nintzanean, gaztetan, Madrilera eta ikastera joan nintzanean, oso ohikoa zen papelak lortzeko jendearekin edo batekin edo bestearekin, onartu behar izatea. No, ez galako, konbidatu nahua faltzera, ez dakizzer, eta arduan, ba igual papel bat lortuko dut, eta zaten duzu barkatu. Papela lortuko duzu aktore hona zehalako. Ez afaltzera joateagatik eta... Orokorrin aktore izetien zean ez, baldintzatan behitzen aziko baineke bakarriken eskatze benin ez, berda aktore bat, eta jaztega, emakumia, hainbeste nortzuna, hainbeste pixetzuna, olako higie, ez dakize. Eta ondoren beste anuntzixo bat, aktore bat, gizona, hainbeste adinekoa, y poco más, igual, ustedes han hecho deportista, bueno, la cosa se pinico y su bai, baño, es que en escana dijo, sujetadoreko tai ez bali mau pintzen, ondo,
bai pentsetot urteak hori aldatu dela, baina ez hainbeste berez. Ze andraskok beti edo neskatuak beti minibia zein dugu gure gorputze, ez? Eta gorputz barik eskara gutxitan heldu gara, lekutara. Gorputzek asko lagundu dau edo kontrain dau. Batez be telebistan esate baterako, ez? Edo zinean. Euskal telebistan egunero ikustea, eh? Osea, egunero ikustea, ni... Takit, osea... Zemat ikusteik eu, sekuletako irik ez duen, edo... Beti tako ekin, da aldemenin gizona zapatilekin. Nor desiatzen du eta nor da desiragarri. Zu ez zitua bazaude desiragarri izateko, baina ez zu. Sistema guztiak ja eman du emakumentzako paper. Pues, desiragarritasuna gainea, baldintza zehatz batzukin. Gaztea, pun, pan, argala, ezin esto, ezin loto, osea, pur. Pues, nun jarriko da fokoa, desiragarria izan behar duen horreta, porque desiatu behar duenak, egin dezake nahi duna. Baina ez da erresa, ez da erresa. Ama izetit antzerkixen zehitzie ez da erresa bezala, eh? Osan zan, ezkenin antzerkixen gabiltzenak ordu, lan orduatik ez da erresa. Ez da erresa famili bat mantentzie egoera hortan. Azkotan gaurekin mateko gara eta honea, eta ez da erresa. Baina, bueno, ba, egin alda. Zona ez den, errexia ez izetik, ez du nahi izatik ezin dezula egin. Eta nik uste gizon askoren zea dela, ez, jeske hau ama da, fordunez. Askoz papel gutxiago egon dire, andrasko entzako beti da nik. Beti izin dire amak eta nobiak edo laguna, edo maitalea, edo prostituta. Eta adin batetik aurrera egia da, antzerkian askoz gitxigo, eh? Baina orain arte zinema eta ez dago. Ez dago adineko andrasko batentzako la papel protagonista. Dagoz kontauta, ez? Adinean aurrera zoaz eta ez duzu existitzen eta bai, ba zaila da. Jarraitu behar dugu izaten ederrak, beti. Naiz da 57 urteoki. Eta hori zigorra handia da. Gaur egun ez dazke deu zoritxarrez adin batetik aurrea oso emakume gutxi daude hemen lanien ontan ja gixenak latzen jokundie ba hori baina gazte izeti laz, ez? Gazte eta estereotipo hortan nolatzen sartzen claro. Merkatu esterzea hortan nola gabiltzen ja etzin sartzen lanik etzeben topatzen atzea jundie gelditzen eta ez tebe mantendu lana, orduan, karo indazke duenak, pues, die oso gutxi. Zorionez, deitze ez digutenean guk sortzeko gaitasun daukau, eta nik alde hortatik aurrera egin dut. Referenteak behar duguz be bai, eta horrek emoten dozte korajea esateko, benga. Euskal antzerkire etorriko baineke aldatzea erabat, nire perspektibi, eh? Hemen famili txiki bagea, danok ezautze gea, eta emakumik hitze badaukela irutzezat. Nik uste bai edo bai, sorkuntzatan ere emakumek ja beste leku bat hartzen ideala, nik uste Euskal Herrina, eh? Eta paperek badutela zer esana, eta badutela traman garrantzia, eta... Andrasko asko idazten hasi dira, ez? Eta orduan hor jartzen dozu balioan beste eredu batzuk. Eta beste bizitzeko modu batzuk, beste modu baten portatzekoak, ez? Geu izan gara, gutaz hitz egiten hasi garenak. Zoin arte inok ez da uitizin, orduan, ba, pues andaskoak hasi gara esaten, nik gure dut hitz egin, amatasunaz, gure dut hitz egin, hilerokoaz, gure dut hitz egin sentiten daudana susua zenean ez dakin nora edo, eta bueno, pues orduan ereduak ere aldatzen joan dira. Baina azkenean revoluzio hori ba, geuk egin behar dugu, eta saiatu behar dugu revoluzio edo berdintasun feminismo horretara gizonezkoak ekarten be bai. Hau ez da bakarrik andraskoen lana. Baino egixe da alare gauze asko daudela lantzeko, gauze asko daudela ikuspegixe aldatzeko, gauze txiki asko daudela, eta goxen, zuzendari handixetan,
oso emakume gutxi dauzke dela. Eta horrek esan nahi bat badauke. Zuzendari zarenean ekipo handiekin lan egin behar duzu. Eta askotan, urte askotan, gizonezkoak izan dira. Bat, igual estenatokikoak ez, baina estenatoki inguru guztia gizonezkoa izan da. Ni pentsat orain ena sentitzen inolaz ere baztertua, ez? Ba, igual urteak azbe bai, jentea badoa zure lana baloratzen edo eta hori ez dut sentitan orain, ez? Baina atzera eginda, bai, jabetutenaz ez dala bat ere erraza izan eta hemen mantentzea ere ez da erraza. Hori zuzendari gehiago, baina ardura postuak emakume batek borrokatzeko buf, eske sistema bapatean ateako ditu dakizu atzapar pila hau kontrolatzeko, ez pasatzeko, eta bat utziko dugu, bi iguale bai, baina hiru emakume ja zestan pasando. Berdintasuna berdin izateko zu orain hemen basauz, da ni hemen zuk kaldu egin beharko duzu nik irabazteko pixka bat. Hor dago problema, ez? Eurak privilegioak ez da bezala galdu nahi, jente askok ez dauz gure galdu, ze ez dauz ikusten zer beharrezko modure, esaten dugu, niri zukin deizune oso ondo iruditzen, ja, baina niri eskendu, hau. Eta orduan, klaro, pues imposiblea da, berdintasuna egotea.